Baina bat bera ere, ez da presta agertu playoffera etortzeko, ez playoffera ez etortzeagatik, baizik eta haien klubetako egituran, kirol planifikazioari begira, xosei begira, horrek oso garrantzia handia duelako, ez dagoelako modurik hurrengo urtean, etorri ona eta 14 estropadetan parte hartzeko, edo gutxienez 12 buelta egiteko, 6 joan etorri, estropada bi behintzat Galizian egiten direla kontutan hartuz. Zelkapenean atzoko estropadaren ostean, Mekos Coruxo da liderra 18 punturekin, Kabok 14 ditu, erabakia hori da, eta alde batetik lehiaren nolabait mamiari begira, galera bat dudari gabe, baina bestetik hemen arituko direnentzat, hau da, Donostiarra Hondarribia edo Hondarribia Donostiarra, momentuz Hondarribia dago azken tokian eta Euskotreneko azkena jokatuko du, eta ETE Ligako bi onenak momentuz eta errenta politarekin, Ibaikak 88 ditu, Zumaia 87, urrengoa Deustu da 74rekin, Tolosaldeak gero 73rekin, Kaiku 78rekin. Garbi dagoena da playoffa hiru traineruen artekoa izango dela, Galiziari gabe emakumeen gorabera hori argitzeko, igoera fase hori argitzeko. Begira olatua nola sartzen den, Mikel, Olatuak ura gora datorrela bai, oraintxe izango da, Maria Erdia, itxasbera 8 inguruan izan da, oraindik asko tiratzen du, eta olatuaren norabidea, ipar-mendebaldetik, Getxo aldera, alegia, laugarren kaletik lehenbizikora bezala, hemen beti bezala. Askotan, ia gehienetan gertatu izan den bezala. Semaforoa keinukaria da, Erne. Oraindik epaileak ikusten dituzue. Horron bai. Aginduak ematen. Bandera txuria gora. Hori enfilatzeko da, oraindik. Semaforoa berehala kolore bakarrean geratuko da. Gorri orain, Erne, bai, berdea! Hasi da beraz emakumeen txanda. Gogoratu lehen kaletik Hondarribia dugula, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Donostia Arraulagunak eta laugarrenetik liderra Orillo. Lehen ere aipatu dugu, hemen lehenbiziko kaleak duela, ospetxarra eta inork ez duela nahi izaten, errepun paregat, olatuen errebotearen. Orio branka aurreti ezartuta, Donostiarra ere fin irtera honetan, baina segundutxo bat GPSak Orioren alde, eta guazen Hondarribiarekin, eta ematen duenez aldaketa bakarra dugu gaurkoari begira, eta beste arraunlari baten mugimendua ere bai, ezta? Hori da, Itziar Rezola, sartu da hirugarren tosta baborrean, atzo Garazi ezkerro aritu zen horretan, Garazi laugarren tosta estriborrera etorri da, eta lehorrean geratu dena gaur, Irati, Gaztelumendi. Beti gora datorren traineru Hondarribiak, atzetik aurrerako hori, gaur, gauzatzeko modua baduen. Orio buruan, Donostiarra segundu batera, orain bira, Hondarribiarekin batera, Arraulagunak hiruko atzerapenarekin, eta bigarren kaletik Donostiarrak ditugu, eta hemen bai aldaketa gehiago, eta tartean patroia gaur Inder Paredes. Bai, jauna, atzo Erika González, joantzen arraun luze hartuta gaur lehorrean da, eta sartu direnak, Taide Gomez de Segura, Larraitz Esnaola, eta Mireia Uranga laugarren, bosgarren, eta seigorren tosta estribo horrean. Esnaolak eta Urangak, estropadak gutxiago jokatu dituzte, gaur beraientzat aukera Mendizabalek eman. Oriok tartea zabaldu du, eta Arraulagunak sufritzen, asko atzeratu da. Hasiera honetan, Lugainene trainerua asko txo. Oraintxe sartuko gara bigarren minutuan, eta Olabe eta Iriarteren trainerua momentuz azkena da. Hori da, bi aldaketa egin ditu gaur, Ekain Iriartek, Leire Castillo, bigarren tosta estriborren gaur lehenbiziko estropada jokatzen ari da, eta Nagore Klaramont gaur espaldan sartu du. Klaramont atzo, ez zuen estropadarik egin, eta ohikoa espalda estriborretik, babor hirugarren tostara iztitzen Duke ekarri du. Oriok Donostiarrari bi, Hondarribia Laura, Arraulagunak zeira, estropada eremuaren erdikaldetik doaz, Donostiarra eta Arraulagunak, Orio laugarren kaletik ondo ari da erantzuten, harrituta nago Donostia Arraulagunak duen atzerapenarekin. Bueno, eta Orion Xanti Zabaletak jarraitzen du, estropadak banatzen, eta emakume guztiei
aukerak ematen, ez da, Ibon? Hori da, errota martxan, Mikel? Errota martxan, esaten duzun moduan. aldaketa asko. Hori da, begira, estriborrean gaur sartu direnak, udane oioz laugarrengoan, eta Leire Garate, eta horretarako, itxaso Azkonogi eta tosta bat atzera ekarri du, eta Sandra Piñeiro atzo espaldat aritu zen, gaur maztatostan, kontrankean alegia. Eta Baborrean, gaur sartu direnak, Amaia Galdoz, bigarren tostan, bosgarrengoan Laida Arruti, eta hoi bezala Oian Eiraola, Babor espaldan, gainerako hirurak, atzoko tosta errepikatu egiten dut. Oriok Donostiarrari, lau segundo, Hondarribia zazpira, Arraun Lagunak bederatzira, guazen Ama Guadalupeko ontzira. Eta erreakzioa eskatu du Hondarribiaren patroia. Zeinen hotz ikusten zen Nerea Perez, Alegia egoera bere eintzat gaur ez da ona, Hondarribiaren txat, horrendi ziaboga eta Popareko luze osoa falta da. 3 metro, eta haizeak ere tarteka 10 kilometrotik gorako abiadura hartu du, eta Poparian 3-4 segunduko tarte hori ez da handiegia. Beti alde baldin baduzu, noski hobeto, baina horren itxaropenarekin ibiliko dira Hondarribiarra. Eta Donostiarra hasieratik maila honean, estropada txukuna egiten. Horixe aitatu behar nuen, Mikel, Donostiarra 4 minutu terdi hauetan behar bada urte osoko errendimendurik onena ematen ari da. 3 segundora, Eta bigarren kaletik. Hemen hori jotarrak. Arraun Lagunak urruti gaur, Oso. Bere ohiko mailatik behera, momentuz. Oso. Orantxe Arraun Lagunak Hondarribiaren parean, eta Donostiarra. Eta atzeko bien artean, bi traineru, 6 segunduko tartea dago. Oso itxura ona hartu du lehen luze honek Mendizabalek prestatutako ontziarentzat. Ea baziaboga, Handa Orio, laugarren kaletik. Denak ere, nahiko estu badoaz, denak ere, iruditzen zait, Hemen da Orio. Iki Piñeiro. Azartxo, bai. eta Donostiarra, trabestu gabe sartu da. Eta 22, Donostiarrak. Enbestean. Oain irtetzeko lan gehiago. 6 segundora, 5 eta 29. Terea zinik Donostia, Hondarribiak 5 eta 34, eta Arraun Lagunakek ere bai 5 eta 34. Hori jotarren errenta handia. Errenta honi esker gainera ahal izango dute jokatu eta olatua markatzen duen eranen norabidea egokitu, eta atzekaldean ze gertatzen den. Ziaboga ostean, Donostiako bi traineruen artean 6-6 segunduko tartea dago. Orain kontua da, olatuak laugarren kaletik lehenbizikora markatzen du, aukera hori badute, batez ere laugarren eta hirugarren kaletik datozen Oriok eta Donostiarrak, baina korronteak hemen ere ikusi izan dugu askotan, laugarren kalekoak bostera joaten, han korronte gehiago harrapatuko duelakoan. Ea Arraun Poparean nola moldatzen den. Momentuz behintzat Hondarribiari tartea zabalduz. Eta begira Hondarribia nola doa. Hondarribia erori da, Ez dakit norabidea. Donostiarra eta Hondarribiaren artean 10 segunduko zuloa dago, beko postuei begira oso garrantzitsua da. Ziabogan ikusten da hor ere, Arraun Lagunak izan dela motelena. Eta Oriok Donostiarrari 4, Ziabogan tartea 6 segundokoa zen, eta orain Laura hurbildu dira Donostiarrak, tartean Arraun Lagunak eta Hondarribiak gaur ez dabil. Hemen dira Hondarribiarra. Begira. Mikel, estriborrera jo dute, eta olatuak beste aldera markatzen du, arrazoia, han korronte gehiago harrapatuko dutelakoan, Ibai Zabal, antxe baitago, eta, haren eragina, haren aldeko eragina, nola baitere bilatu nahian. Maria Gora, eta gainera orain momentu garrantzitsua da indar desentearekin. Eta marea ardian, urak bizitzen ari dira. 67ko koefizientea oraindik erdi mailakoa, baina
Goruntz. Euskadiko txapelketarako izango dugu. Han izango da. Gakoetako bat Bai, izango da hori Hondarribia. Haizeak ere, 10 kilometroko langa hortxe du. Oraindik ere segundu. iparreki aldetik. Orio eta Donostiarraren artean, Arraun 3. tokian kokatu da eta Hondarribia oso apal gaurko honetan. Eta beste Gakoak korrontea esan dugu, baina haizeak oraindik ekialdetik jotzen duela eta horrek bultzatzen duena. Baita ere. Begira Donostiarron eta Donostiarra. Bai, Donostiako bi ontziak eta epailea hortartean Laugarren kalean izango dira noski. Danak horren bila. Asteburua daramagu, Bai. Epaileentzat lana pilatzen ari da. Bueno, Donostiarra lagunak 3. kalearen jabea da. Donostiarra 2. kalearena. Begira Arraun lagunak olatu gainean. Andrea Astudilloren agindutara, 2. luzean, beste askotan bezala poparian Arraun lagunak ari da, atzetik aurrera. Eta Hondarribia bere lehen kale horretatik erabat atzean geratuta. Eta 2. posturako estropada dago, pare-parean dira Donostiako bi traineruak. Epaileari begira, ari ginen. 6 segundora, Hori gandik, Ara, palak, orantxe palak. Zabaldu hori pixka bat lankideok, irudi hori. Nahiko. Tatenak abantean jarraitzen dute. Gipuzkoako txapelketan ere, ia horrela xebili ziren. Ze abisua eman ote duen epaileak hor aldez aurretik, ez dakigu, baina txuria bakarrik esaten diate barne lineatik, ez dela urdinik izan. Orioren errenta 7 segundukoa da, eta atzetik aurrera. Ziabogan Arraun lagunak Orioren gandik 12 zen, eta orain 5 jandizkio hori Donostiarrari aurre hartu dio, eta ezinean duguna Hondarribia da. Olagarro erraldoi bat hor lanean jardungo baliz bezala, trainerua bezarkatuz. Hasieratik. Eta aldaketa bakarra egin da, Orain iruditzen zait, luzearen hasieran estriborrera joutela, eta orain denak ere kaleari eutxizeo pixka bat, olatu aprobetxatze aldera. Orain olatua, hori da. Bueno, hemen dira, Oriotarrak. Beste bat, Oriorentzat. 8 segundo. Eta 8. bandera izango dute. Hor da Orio! Orio, bai! 10 eta 58, traineru bateko errentarekin Arraun. Eta orantxe, bai Donostiarra. Arraun lagunak entzat 10 eta 55, Donostiarraren entzat 10 eta 59. Eta atzetik dator Hondarribia. Bueno, atzo hurbildu zen, pausu bat eman zuen aurrera, gaur pausua atzera, 2 puntutako errenta izango du Donostiarrak sailkapen nagusian. Bai Hondarribia. Ez dira ongi aritu, ez dira fin ibili eta hor dituzue. Tristura eta etxipena. Nekiare bai jakina Hondarribiaren artean. Urruti ibili direlako gainera. Gauza bada ez ibiltzea puntan, baina urruti geratu dira. 10:58 Orioren denbora. Arraun lagunak 10 eta 55, azkenean 7 segundo. Donostiarra 11, 10 eta 59. Hondarribia 32 segunduko atzerapenarekin. 11 eta 20 Adet Agirre horari da bere taldekideak banaka zoriontzen. Eta gauza asko ikusi ditugula, Lehenbizikoa berriro ere Oriok irabazi duela. Bestetik eta urrenkerari jarraituz, Arraun lagunak brankaz arazoak izan dituela eta asko galdu dela, baina gaur ere, etortzen, azkarrena izan dela. Bestetik, Donostiarraren errendimendu ona, edo oso ona, batez ere, bigarren kaletik nola joan den kanporant, eta Hondarribia hasieratik nola geratu den, jarraitu beharko dugu, lehenbiziko kale honetan zer gertatzen den. Goizo eguardi arte osoan zian. Bueno, Donostiarrei buruz, orantxe lankidek emanako informazioa, abisua bai, epaimaitik, baina bestelak hori gabe, eta ez da gora berarik izango. Oriorentzat garaipena,
Getxoko 11. Ikurrina irabazi dute, Agirre lehendakariaren omenezko estropada, 10:47, 76 Oriorentzat, Arraun Lagunak 10:55, Donostiarrak 10:49, eta Hondarribiak 11:20 tarte aipagarriak, 8 bigarrenari Oriok, Donostiarrari 3. 11, Hondarribiari 22, eta begira arraunlariak eta epaileak hor komentarioak egiten, Baitza Fernandez epailea. Ondo dago, kirolarien artean azalpen bat eta modu honean eta hau gertatu da eta ulertu behar da. Eta pixka bat berotzen badira ere ulertu behar da. Pulsazio asko, erantzukizun handia eta momentu horiek ulergarriak dira eta kirolari batek normala da, horrelako tentsioan, horrelako ardura handiarekin dabilenean, behar bada tarteka hitzen bat ere, lekuz kanpo esatea eta ulertu egin behar da hori. Bueno, Sara Gandara prest baldin bada protagonistarekin, aurrera lankide. Hementxe da, Nade eta Agirre zintzo gure ontzian, zoriona. Eskerrik asko. Beste bandera bat, etzaeteko gaizki ohituko. Ez, a ber, azkenen, gu gutera guri aitea eta besteke hor daude eta, irabazten egia, baina eusein deskuidokin besteke ikusi zuen gaur Donostiarra horribilia bigarren azkenen arraunei pasaio, baina bai, hortxe daudela. Zemuz gunda estropada, poparian ikusi dugu Arraun Lagunakek denbora, tarte hori iztea lortu duela. Bai, egia da kanpoak hausen du jungeala, baina bueltan gaur etzion oso garbila hori olatu hartzeko eta pixkat gorra intzaigu eta nik uste gure errua izan dela hori, baina azkenen kanpoak ondo jungea eta segundu horiek hor genezkan. Prest, Euskadiko txapelketarako? Bai, prest. Erki gozatu, Nadet, eskerrik asko. Venga. Izango ez dire prest. Duten denboraldi ederrarekin eta egiten ari diren lanarekin, konfiantzaz gainezka eta pronto, begira, Oriotarren jarraitzaileak, fina gaina, Zarazua, presidente hoia, eta, hauek bezalako finak, asko izango dira Orion finak, baina hauek tropel buru izango dira, bintzat, gutxi ere. Izango nuke, estropada denetara joaten direla, eta denak diodanean, denak eta utxe egiten badute, horrelako arrazoia handi bategatik. Nadetek prest esan du dagoela, prest eta zur ere bai, esan du, gaur ere besteak ibili direla eta deskuido txikia behar dela hemen, bandera galtzeko. Aurretik bai, baina argi. Eta gero bestea esan diguna, olatu garbirik ez dagoela. Estropadaren gogorra dagoela eta ez zait iruditzen. Ura gora dator, goizak aurrera egin ala, olatuak garbiago sartuko denik. Ez zait iruditzen. Patroinen zelkapenari buruzko datuak ere ekarri dizkigute, baina bien bitartean lehenengoz goazen bideo finixak eta datu guztia zehaztuta zelkapena ikustera. Oriok, zelkapen nagusi horretan 5 hori ez dugu ondo, argi dago hori lehen ziagoako datu sorta dela. Oriok 10:47, 76, orain bai, bigarren Arraun Lagunak 8 segundora, Donostiarra 3, Hondarribia 4. Ziabogetan, segundutxo bat atzerazeago Arraun, eta metro kopuruari dagokionez, Orio eta Arraun Lagunak berdintxu, Hondarribiak 14 gehiago egin ditu, zerbaiten bila, dudari gabe, atzean geratu eta gero. Eta patroinen zelkapena, ez dakiz ere esan, Nerea Perezi 3 puntu, Inder Paredesi 2, Nadet Agirre 1, eta poparian dotore ibilitako Andrea Astudilori punturik ez. Hau da, enpaimeitik jaso dugu nahi bon, eta gure lana hau kontatzea da, baina harridura bentsat agertzea ere bai, ezta? Bai, nik badakiz errezan, oraindik ere, aurten ere, mantxoen dabiltzan treneruetako patroiei, edo patroiak saritzen dituela, patroirik onena izendatzeko sistema honek. Dudari gabe, gaur Naiz eta neurketa batzuk jarri zituzten, hori pixkat horrekatzeko. Borondate bat ere egon da horrekatzeko, gizonen, eta hori datu argigarriagorik ez dago. Gizonen zelkapenean gorkaran berrik ez du, puntu bakar bat. Amunarrizek ere? Amunarrizek ere, pentsa hortek. Iruditzen zait horrek ere, hobetzerako bidean eta asmonarekin esan da, horrek ere, behar duela nolabaiteko errepaso bat.
Ja Arostegi zer dio, Mikel? Gutxe baldin bada. Bai, orain bai. Zabali genuen, baina ez ginen antenara sartzeko moduan. Orain bai, hementxe dugu Arostegi jauna. Egunon Iñaki eta zorionak. Egunon, eskerrik asko. Bueno, esan digun adetek olatu garbirik eta ez zegoela, gogorra zegoela, baina hala ere kontrolpean eraman duzu estropada. Lehen luzetik hartutako errenta kudeatuz, ez? Bai, hori da, nik usten dut lehenengo luzean Donostiarrak egin du luze ona, baina beste taldei begiratuz 6 segundu bentajakin iritsi geha, arraun ja 12 segon, da usten dut bueltako luzean estropa kontrolpen eukidu la momentu oro, behaiek bere burrukan sartu dira Donostiko bitxalupa, baina nik usten dugu erotu gabe, gure kaleari eutziz norabide zuzen eramanez, erotu gabe, usten dut estropa kontrolpen eraman deula, eta azkenen hola ikusi da, 8 segundu bigarren nahi, eta oso posi banderaken. Bandera etxera, asteburu borobila berriz ere, eta Euskadiko txapelketa, datorren asteko helburu garrantzitsu bat, ez? Bai, azkenen, liga aurrea doa, lau estropa gatzea liganaz aurretikan, baina, esan dizu bezala aurrera doa, astebururo ondo doa, larun bat eta igandia irabaziz, egia esan, ezin hobeto, neskak izugarrizko denboraldia egiten, esaten egia, denboraldia aurrera joan bezala usten dut sendotasuna handiago erakutziz, eta azkenen estropa polita, ligatik kanpo ezberdina da, puntuak eta burutik kendu, ikurriña bat, Euskadiko txapelketaik ez dakau, neska Palmaresen trainerutan, eta trainerietan bai, lehen gorten irazi genuen, eta, polita izango litzake ikurriñekin etxe etortzea, dudik gabe. Halaxe da. Espainiako txapelketari izango da gero Galizian, erabaki hartuta, oraindik pentsatzen, nola zarete? Egia esan, aste honetan ez duk hitzein ere egin gaiari buruz, bai entrenatzaileek ez digutela gogo asko erakutsi juteko, baina pentsatzen bihar bertan astean eta asteartea bitartean ja erabakiko dugula, baina gehien bat aste honetan hitz egin ere ez dugulako egin horrei buruz, baina bai ez dutela erakutsi gogo asko juteko, eta azkenerako erabakiera hartu berra dago, eta pentsatzen dut ja bihar edo etzi bai erabaki hartu dugu. Ondo, eskerrik asko, eta gozatu! Bale, eskerrik asko zuei. Gero arte hementxe Orioko ordezkariak esandakoa, eta hortxe dira, Ibon Gaztañazpi, Orioko emakumeak, egia zan, Arraun elkarte otorean orain, Arraun etxean Orion bada toki asko, saria gordetzeko, baina emakumeen sari hauentzat, apal berri batzuk edo jarri beharko direla, ez? Bai, ari dira pilatzen, nire bakarren batzua daude, eta uraxe gehiago, eta Mikel, gure ikusleen artean ikusle zorrotzaskoak badira, eta estimatzen ditugu, zuzenketak, eta esan digutenez, Portu Zaharreko festak ez omen dira, algortakoak baizik. Bueno, zuzendua geratu da. Ondo. Eskartzen ditugu alakoak. Noski, zerbait zuzendu behar denean, zuzendu egin behar da, inolako arazorio. Bueno, begira, lan pixkatekin. Eman dio, lan pixkat. Ireki du, botila eta zenbat gozatzen duten patroiek, arraunlari guztiei parrastadatxoa botatzen. Bai. Eta urteroko komentarioa ere egin beharko dugu. Ez dela txampaina, garagardoa eta lik askoa treneru ikeragarriz egintzen duena. Trenerua barrutik ere garbitu egiten da. Askotan kanpoti bakarrik ikusten da, baina astean behin edo bitan, mangera sartu, edo entrenatzaileak egun honegi ez duenean, gaur trenerua barrutik garbitu behar dina. Venga, eman, zintzo, eman, dago lehortzen utzi. Ikurriña elegantea, eta Rodrigo jaunari buixu parea, eta orantzi zartuko da Nadet Agirre ontzira. Ola Txortega, banderarekin gaur estribo rankean. Getxoko 11. ikurriña, Agirre lehendakariaren omenez antolatutako estropa da, eta orantxe Oriotarrak. Estrapuak atera, eta Txiki trenerua. Gora. Txiki zena ere ari dira baderki omentzen. Bai, noski. Juan Mari Larrañaga. Autoistripu zildako mutila. Zara Uztarra bera. Oriotarrek oso maitea dutena. Duela 21 urte eta Orioren historiako urterik onenetakoa egin ostean hiltzen.
Gora Arraunak, sorionak Orio. Hauxe da irudia. Ligako erreginak dira. Lan asko eginda heldu dira hemen gora, eta aurtengo denboraldi honetan pronostikoa betetzen ari dira. Bueno, hauxe da, emakumeen lehiak ekarritakoa, irudirik onenak errepasatuko ditugu.